gaurko bigarren partida ikusten dugu. Ian txartelak, zozketarako txartelak erosi betu zure jokalari prest daude eta hasiko gea. Lehenengo aurkezte ereita baplastatzea izango da. Amaika zenbakiarekin, Urko Pui. Amaikoarekin, Marker Gracia. Venga, chavales. Emisotziarekin, Antol Salaberria. Emeretzi, Héctor Lacalle. Obed, Ismael Zita. Ometabi, Ibai Fernández. Omeitalau, Xavier Fernández. Omeitados, Orol Paz. Oiarri Cochea, Omeita Barra. Odei Grandana, Omeita Mavi. Omeita Maikua, Eri González. Omeita Mavos, Oian Campos. Omeita Mazazpi, Aymar Tamayo. Berroketa Batekin, Julen Calvo. Berroketa Bi, Unas Ura. Eta berroketa Batekin, Gabriel Ramos González. Entrenatzaile lanetan, Zigor Zara, eta Josefari Espina. Beste artean, Gatezetu Zuriarekin, Hernani Ondi Eskubalo taldea. Bi zenbakidaz, Omar Atxakot. Hiru zenbakiarekin, Markel Alzua. Lau, Ogei Bizaso. Bostarekin, Eneko Jarza. Sei, Markel Legillaga. Zazpigarekin, Jon Lazaba. Bederatzi, Grigol Paz. Amarrarekin, Axel Elizegi. Amariarekin, Julen Torres. Amararekin, Pedro Bernal. Amabos, Axel Gorrotxategi. Amazazpi, Eki Urlangarin. Eta Epesortziarekin, Peñate Bizaba. Entrenatzaile lanetan, Oier Herria eta Iker Vilajusta. España lanetan, Eukiko dugu nahi Cuerva eta Daniel Zubendia. Zalo Galderari zabalkane, eta Maian, Federazio Delegatu, Fernando González, eta notatzaile, Ángel Manera izango ditugu. Dano tres penas, animo mutilak, borrokatzera, partido polita eskainiko dituzuelako, ziur gaude. Venga, eta mailetan, animo llegue, venga, txalo beraiei.
Gaurkoa Bostehun Pasazpi, el número de la rifa de hoy 507. Si está aquí, levante la mano. ¿Vale? ¿Qué bien está? ¿Es? Vas para el gobierno de Vía. Lehenengo partido, Egonda Niño y Santa. Vía lehenengo partidoan Egonda Niño y Santa Saritua. Eta Vía hasiko dugu. Eta Vía beste zuzketa bat egingo dugu. Venga! Ia bigarren zatian gozatzen jarraitzen dugu.
ikiliko dugu.
Maturi. Gracias.